Gu, Zintxore neska eta alaba gara, 720 kilometrotara bidenan baitu dago, eta horregatik urtarrila 8an ere Bilbora goaz. Euskal presoen eskubideen alde ni ere joango nahi. Dispertsioaren kontra urtarrilaren 8an Bilbon ikusten gera. Kontra esta política penitenciaria fascista, Bilbora. Soñaren pikotekide jasuna da. Soña eta beste euskal errepresatuen eskubideen alde urtarrilaren 8an Bilbon elkarri ikusiko dugu. Ni ere planoa. Hiltzen dituzten gaixotasun larri eta sendaezinak pairatzen dituzte. Isolamendu eta bakartze egoerak ugaritu eta gogortu dira. Senide eta lagunon autobusak eta furgonetak erasotuak izan dira bizita batera gindoazenean. Ehunaka aurrez aurreko galdu dira katxeoaren dela eta. Hori guztia gutxi balitz, ieslarien kontrako jazarpena etengabekoa izan da aurten. Aurten 3 euskal ieslari politiko hil egin dira. Gaur deialdi berezi bat egin nahi dugu 2010 urteko azken egunerako. Urteko azken ostirala, urteko azken eguna, abenduaren 21. Urte berri bati ez ezik, aro berri bati egiteko tenorea izan dadin. Dispertsioaren eta muturreko neurri krudelen urtelaz eta mingarriak atzean utziko dituen aro berria. Izan dadila, dispertsioa eta muturreko egoerak salatu beharreko azken urtea. Dispertsioaren urrutasuna, isolamenduaren bakartasuna, kartzelako gorotasun eta ilintasuna, Arkezingo du berriz irakurri osagaiak dira. Zenbat maite duguna. Aro berri bat zabaltzeko bide berri bati ekin. Ez dugu bide honetan bakarrik ibili nahi. Hori ez baita egiazko bidea. Gure zenideak etxean nahi ditugu noski. Baina hau ez dadila gure desira bailitzan ulertu. Kalean adierazitako herritarren borondatea baizik. Guri gatazkaren ondorioak era gordinean sufritzea tokatu zaigu. Baina hau ez da gure patua. Herri honen abaitu. Gure zenide presoen egoera bere horretan mantentzeak haiek kaltetzen ditu gehien. Haiek eta gu. Baina ez dezagun hartu. Herri hau gatazkaren eta bere kartelatzen burunbiloa mantentzeak esan nahi baitu horrek. Horregatik, gure nahia ez ezik, herri honek duen premia da gure zenide presoei aplikatzen zaien muturreko neurrien politikarekin bukatzea. Urgentziazkoa da, dispertsioa eta isolamenduarekin bukatzea. Urgentziazkoa da, kondena luzeak bete arren eta gaixotasun larriak izan arren, presoak hiltzapean mantentzen dituzten neurriak indargabetzea.
Piccolini a